Bueno, izaskun badakizu, hiri hau dauda tomate batetan sartuta, 2016ra begira, izugarrizko erronka da. Bai. Gure irudia Europan zabaltzeko, ez hiri bezala baita ere herri bezala ez. Eta, bueno, hori gure kezka nagusienetako bat izan da, zer egin dezakezu guri laguntzeko Europatik? Bueno, lehenengo esan behar da, proiektu hori Euskadiko proiektu badala eta horregorrizko proiektu badala eta etekin guztia eta behar zaiola, ez? Nik 2009an proposatu nuen kulturako taldea hona etortzea, indartzeko proiektu hori, lortuta gero hainbat lan egin da gero, boikota egin ziguten, alderdi popularrekoak ikusi zuen eta, bueno, araudiari ere buelta eman da bozketa berriro egitea derrigortu zuen kultura batzordean, eta Donosti ordezkatu zuten Santiago Konpostelagatik. Eta ara joan ziren Donostira etorri beharran. Orduan nik uste dut egin behar dugula eta posible dela, injustizia hori konpontzea aurrengo legealdian, eta nik alderdi popularrari eta alderdi sozialistari hain konpromiso handia badaukate Euskadirekin horretan guztiok ados gaudenez, injustizia hori erreparatzeko eta proposatzeko batzordea hori behin etorri daiala Donostiara ikusten zer dan, ze proiektu dan, eta indartzen laguntzen benetan proiektua ondo ataratzeko 2016an. Eskerrik asko, izaskun, espero dezagun lan hori egiteko Europan izango zentu. Guk hitza betetuko dugu, 2009an betetutako moduan, eta espero dugu etekin hori eta proiektu hori posible izatea. Baina guk gure konpromisoa betetuko dugu. Eskerrik asko.